egingo ditugu. Kaixo, ni Nora naiz eta ura ez den erortzen esperimentua egingo dut. Berdeguna da kristalezko tarro bat, nesken media bat, goma bat eta ura. Lehenengo, media jarriko dut kristalezko tarroaren agoan. Gomarekin heltzen dut eta erdiraino ura botako dut. Orain eskua jartzen dut, buelta ematen diot eta ura ez da erortzen. Kaixo lagunok, gaur deslizadore bat egingo dut. Behar duguna da globo bat, disko bat, pouedadezko tapa eta pistolazko silikona. Hartzen dugu diskoa eta silikona ematen dio. Gero, tapoia pegatzen dugu eta globoa sartzen dugu. Eta horrela geldituko da. Eta orain probatuko dugu. Lehenengo puztu behar da. Eta orain, jolastu dezakegu bideoa. Kaixo, ni Alex naiz eta esperimentu bat egingo dut. Lehenengo behar dugu botellazko Coca-Cola bat eta mentoa. Botatzen dugu 2 edo 3. Kaixo, ni Julen naiz eta esperimentu bat egingo dut. Behar da edalontzi bat, 3 klip eta ura. Lehenengo hartzen dut ura. Eta gero, klip bat jaitsi behar da bera eta horrela gelditzen da.